aste honetan nazioarteko langileen eguna ospatu egin zen, langileriaren eskubideak aldarrikatzen duen eta birgogoratzen dituen eguna azkenean. Horregatik gaur ESK sindikatutik Iratxe Alvarez dugu gurekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Zer nolako eguna izan zen zuentzat? Nik uste dut sindikatu guztientzako. Maiatzaren lehena egun berezia da, batez ere, bi alde ditulako, ez? Batetik bada ospakizun puntu bat, egia da, igual ez gaudela gehiegi ospatzeko modutan, baina bai, gure afiliazioari begira batez ere, eta gure inguruan mugitzen den jende guzti horri errekonozimendua egiteko eguna da, eta zentzu horretan ospakizun eguna da. Baina gero bestetik ere urtero bezala aldarrikatzeko eguna bada ere, maiatzaren bata, eta horrela egiten dugu esekan ere. Eta aurtengoa berezia izan alda? Aurtengoa oso berezia izan da, nik uste Nafarroan gainera bagetozen hainbat mobilizazioen izan eta gero, eta orduan oso berezia izan da. Batetik greba feministak nik uste dut abia puntua izan zela, eta horrela ulertu dugu sindikatu gehienok, esekan horrela ulertu genuen, pentsionisten mugimenduak ere hor jarri dugu, lekuko hartu zuten hortik, eta Nafarroan daramagu 15 egun edo 3 aste Altsasuko auziperatuen aldeko manifestazio erraldoi horretatik, eta gero San Ferminetako erasoa zela eta ebazpena jakin eta gero izan genuen mobilizazio handi hori ere, nik uste hori ere markatu digula sindikatuei eguna, ez? Baina, Bai, azkenengo, garai hauetan mobilizazio erraldoiak. Bai, guk ikusten genuen, greba feministak esan bezala izan zen pixka eta abia puntua, ez? Eta hortik ikusten genuen jendeak bazeukala mobilizatzeko grin hori, nik uste dute hori aprobetxatu behar dugula, jendea zerre dago eta aldarrikapenak egiteko gogoekin, eta horrelari da erakusten, ez? Nafarroan gainera normalean mobilizazioak ez direla horren jendetsuak izaten, eta nik uste dute Nafarroan izan ditugula oso mobilizazio potenteak, eta eseka ez dugu ez da horre alde batean geratu, ez? Oso kontzienteak gara mobilizazio olatu horretan barne gaudela, ez? Eta adibidez, sententziaren kasuan edo Altsasuko kasuan, orain gertatutako berriak dira, baina adibidez emakumearen egoera betidanik hor egon den zerbait da. Uste duzu, hainbeste mobilizazio egotea izan dela hori gizarteak daukalako beste jarrera bat, edo orain arazo berriak daudelako, zein testu inguruan gaude? Nik uste dut ez dago, izan dela alde batetik garapen bat, ez? Mugimendu feministak horretan lan asko egin du, oso lan ona gainera urteetan zehar, eta horrek azkenean fruituak eman ditu, ez? Egia da batzutan ez dakigula zer izango den, ez? Derrepente mobilizazio horiek pizten duena, ez? Horrela izan da, Altsasurekin ere ikusi dugu horrela izan dela, ez batzutan ez dakigu noiz gertatuko den, ez? Baina, nik uste dut mobilizazioa da jendarteak daukagun tresna, ez dut esango bakarra, baina tresna importantenetariko bat, eta ongi etorriak, nik uste dut mobilizazioa eta batez ere hori ez, esadostasun hori erakusteko nahi hori oso garrantzitsua dela. Gero bestalde, askotan entzuten dugu, krisia bukatzen ari dela edo ateratzen ari garela, zuek sindikatutik zer ikusten duzue? Rekuperazio fase batean gaudela esaten dute, guk hori datu makroekonomikoetan ez dugu dudan jartzen, horrela da, gertatzen dena da, hori ez dela isladatzen langilerian. Arazoa batzuentzako
nik uste krisian egonez direnentzako krisia bukatu dela, baina besteentzako krisi horren ondorioak orain ditugu eta orain ordaintzen ari gara, ez? Lan baldintzetan zen nolako lanak ditugu, no? Ez, beste badaude horre, ez, gizartearen parte handi bat lanik ere ez duenak, baina, bueno, lana dugunok, zen nolako baldintzetan lan egiten dugun, prekarietatea nik uste dutela ezaugarririk nagusiena, lanetan prekarietatea da gauza normalena, ez, eta batez ere kezkagarriak, denon baldintzak dira kezkagarriak, baina bain ikusten duguna da gazteen egoera eta emakumeen egoera bereziki gogorrak direla, ez? Prekarietatea hor ja bere zabaltasun osoan erakusten dela, ez? Zer nolako kasuak ikusten dituzue? Sindikatuetan ikusten dugu zoritxarrez denetarik, ez? Emakumeen kasuan, esan bezala, prekarietatea ohikoena da, emakume izate horrekin lotutak dauden, horretik ezin gara aldendu eta lan esparruan ez da ere, partzialitatea alde batetik, sexu jasarpena edo sexuaren gatiko jasarpena emakumeak jasotzen dute egunero haien lanetan, soldata arrakala, nahi dute emakumeen egoera bereziki gogorra da, batez ere emakume askok lan egiten dutelako zaintzari lotutako lanetan, zaintza ez du kontutan hartzen, ez dauka balorerik gure gizarte honetan, eta hori lana bihurtzen denean ere balio gutxi dauka, ez? Eta gazteen kasuan, horre ikusten ditugu orokorrean lortzen dituzten lanak oso prekarioak direla, gero ere badugu beste parte bat edo badira hori, ez, bekak eta praktika kontratu horiek luzatzen direla, orain daukagu esekan nahiko kezkatuta gaude, adibidez formazio dual horrekin, ez, badirudi dela gaztentzako eta ikasleentzako aukera bat, baina ikusten duguna da formazio dual hori nahi neoliberalei erantzuten diela eta ez benetan gizarteak daukan izan beharko lituzten nahiei, ez? Eta hori da gutxi gora bera, oso gainetik asalduta daukagun egoera momentu honetan. Eta zu Nafarroari buruz ari zara? Bai, egia da, ez dela bakarrik Nafarroan gertatzen den gauza, baina bai, Nafarroan ere hori da egoera, gainera emakumeen kasuan soldatarrakalari buruz hitz egiten dugunean, Nafarroan gogoratu behar dugula, estatu mailan lehenengo postua daukala horretan, ez? Beraz, horre badugula arazo handi bat. Orduan, horiek izan beharko litzateke lehentasunak gauzak aldatzeko, ze horiek dira gehien sufritzen duten gizartearen bai, lehentasuna izan beharko lukete, noski guztion lan baldintzak oberuz jun beharko lirateke, baina egia da hor dugula kontzentratuta arazo nik uste larriena, ez, momentu honetan. Eta egoera hori hobetzeko zer egin beharko litzateke? Nik uste dut sindikatuok hor badugula erronka handi bat, ez? Nafarroan ere, eta hori gertatu da ere Euskal Herri mailan horrela da ere, baina Nafarroan azken 2 urtetan ikusten ari gara lan gatazkak handituz doala, baina adibidez beste arazoekin gertatu ez den bezala, ez gara gai izan konflikto horiek edo gatazka horiek nolabait sozializatzeko, ez? Konfliktibitate handiagoa dago lantokietan, hau da, langileriak borrokan ari da haien eskubideengatik, baina ez dugu lortzen hori nolabait hortik konkretutik gizartaratzera, ez? Eta hor nik uste daukagula erronka handia, baina lehen esan dut bezala batzutan ez dakigu non dagoen klabea edo zer izango den ja mobilizazioak pizten dituena eta borrokarako grin hori pizten duena, ez? Gure ustean mobilizazioa
da momentu honetan daukagun tresnarik onena, ikusi dugu gainera mobilizazioak balio dutela, ez? Askotan esaten digute sindikatuei, beti gatazkan gaudela eta mobilizazioak ez dutela ezertarako balio eta grebak ez da ere, eta ikusi dugu bai balio dutela, lorpenak izaten ditugula, baina egia da, ez? Eta horretan ere, nik uste dut sindikatuok ere egin beharko genukela, eta esekan desde luego horrela egiten dugu, ez? Autokritika apurtxo bat ere egin beharko genukela, ez? Maiatzaren batean ikusi dugu nola bakoitza jungaren gure aldetik, egia da, gu bai Nafarroan, bai Euskal Herrian egiten dugu, saiatzen gara beti aldugun neurrean beste sindikatuekin bat egiten, Iruñan adibidez, CGT, Steilas, CNT eta Solidari sindikatuekin bat egin genuen egun horretan. Nik uste dut sindikatuen arteko batasun falta hori langileriak ere somatzen duela eta etzaiola gustatzen, ez? Eta horretan agian lan gehiago egin beharko genukela. Eta hori egun konkretu bat da, baina gero urte osoko lana da azkenean. Nola egiten duzue lan ESK-tik? Bueno, guzaiatzen gara lantokietan antolatzen, langileak antolatuak egotea. Egia da, gaur egun daukagun panorama horrek zailtasun handia ditula antolaketa hori egiteko, askotan dauden langileak dituzen ordutegiengatik, emakumeen kasuan adibidez, beti jartzen dut adibide berdina, baina nik uste dut oso erraz ikusten dela horrekin, etxeko langileen kasuan, bakoitzak bere lantokian lan egiten duena, ez dutela kontaktua haiekin, guzti horrek, orain momentu honetan daukagun panorama lan munduan, zailtasun horiek dituela, baina, zaiatzen gara zailtasun horiek pixkat gainditzen, eta, hor dago klabetariko bat, antolaketan eta langileak batutak daudenean asko zerrezagoa dute aurrera egiteko eta aurre egiteko haien egoerei. Ze adibidez, langileen eguna sortu zenean, emakumeen egoera oraindik okerragoa zen, eta orain askoz zabalagoa den esanahi bat dauka, gauza gehiago aldarrikatzen dira, ere gauza asko lortu egin direlako. Bai, gauza asko lortu egin direlako, eta nik uste dut ere sindikatuok jungarela pixkat garapen hori egiten, ESK-aren kasuan adibidez, egia da oso lotura estua izan dugula historikoki mugimendu sozialekin, batzutan sindikatuan esaten dugu, eta nik entzun diet nirekidei, eta nik horrela uste dut ere, sindikalgintza egiten dugula guretzako tresna bat delako gizarte aldatzeko, eta sindikalgintza egiten dugu, baina egin genezake beste edozein gauza, azken finean lantokietan eta gure lanetan bizitzaren parte handi bat ematen dugu, eta hori da daukagun agian testuingururik aproposena, nik uste dut sindikalgintza berri bat eraikitzen ari garela, eta oso lotura estua izan behar duela mugimendu sozialekin, batez ere, lehen esaten nuenagatik, momentu honetan jende guztiak ez dauka lanik, hori nik uste dut izango dela joera bat urte hauetan, eta esan dute asko aldatu egin direla gauzak, eta deslogo sindikatuok bakarrik konzentratzen bagara lan duten langile horietan gaizki goaz, hor daude beste hainbat arazo eta aldarrikapen sozialak edo, eta nik uste dut sindikatuok ere horretaz jabetu behar garela eta horiekin egon. Bai, azkenean langabezian dauden pertsonak ere lan arloko parteak dira hor lanaren bila daudelako. Bai, eta ezin ditugula hartu langileak lana duten pertsonak balira bakarrik, langileria nik uste dut oso zabala dela eta horretan lan egiteko modu asko daude, Bai, edo pentsiodunak adibidez. Adibidez, horre lehen esan dute mugimendu feminista aipatu dut, baina nik uste dut ere pentsionisten mugimendua ere oso indartuta dagoela momentu honetan, erakutsi digutela. Gainera nik uste dut pentsionisten mugimenduak erakusten diguna da batez ere elkartasuna, agian
guztiok dakigu pentsionisten artean, badaude pentsio handiagoak dituztenak, beste bat ez, baina zelan batu egin diren eta elkartasun hori, ez bakarrik haiek momentu honetan jasotzen ari dituzten murrizketei aurre egiteko, baizik eta gerora begira, eta hori ere garrantzitsua da, ez da bakarrik guk galtzen ari garena, baizik eta bestei begiratzea, eta ikustea ze galdu dezakegun guztiok, ez, orain eta etorkizun batean. Eta gero alargunak ere daude hor? Bai, hor nik uste dut dela pixkata hor baztertuak geratu direla, baina haien kasuak bada oso esanguratsua, ez? Batez ere ez delako gauza bera momentu hontan alargun pentsionista horiek, ez, edo izan duten bizitzarekin agian ez dute lan erregularizatu bat izan, baina lan asko egin dute, ez, eta haien egin dutena, ez, zaintza lan horiei esker besteak ahal izan dute lan egitea, ez, orduan ikusten dut hori ere jarri behar dela mai gainean. Bai, azkenean ez dela, ez du errekonozimendurik, ez da lan bizitza duin bat izateko egoera izaten ez dute, ez da? Bai, eta gero ere lan egin dutela ere horietako asko modu irregular batean, esan nahi dute hori ez, kontraturik gabe, baina lan egin dute ere, ez? Ez bakarrik haien etxeetan, baizik eta etxeetatik kanpo, baina oso hori egoera latzetan. Eta adibidez hori hainbeste mobilizazio ikusita eta oraingo testuingurua kontutan hartuta, zen nolako norabidea izan dezakela lan mundua uste duzue sindikatutik? Bueno, guk uste dugu, esan bezala, mobilizazioak oso garrantzitsuak izaten ari direla, jendeak daukala, eman du garai batean batez ere krisi garaian erdi lo geudela, ez, eta ez geuden lo, hor geuden eta derrepente amorru guzti hori atera da azken hilabetetan, guretzako ilusio puntu hori ere badauka, eta sindikatutik ikusten duguna da beharrezkoa dela ere langile klase bezala mobilizazio horietara gehitzea eta mobilizazio tarte bat irekitzea langile bezala, ez? Eta, bueno, horretan ibiliko gara hurrengo hilabetetan. Izan ere, hori esan dugu urte osoko lana dela eta hemendik gutxira hori ekintza eta mobilizazio gehiagorako deiak egin dituzue. Bai, datorren larun batean ez da sindikatuok egiten dugun deialdia. Nik uste lehen esaten nuen sindikatuok autokritika egin behar genukela. Nik uste dut autokritika eta baita ere pixkat hor ditugun ispiluetan begiratzea, ez? Hor dugu mugimendu feminista eta baita ere pentsionisten mugimendua izan direla gai antolatzen, haien ezberdintasun guztiekin, esadostasunak adosten, ez? Eta hor pentsionisten mugimendua sindikatuok atzetik egon gabe, ez? Zelan izan diren gai antolatzeko, eta nik uste dut hor dugula adibide garbiena, eta gainera nik uste arrakasta handia izan dutela horrengatik batez ere, ez? Utzi dutelako haien ezberdintasunak, haien batu egin direla helburu amankomun batengatik. Eta nik uste dut arrakasta horretan dagoela. Eta eredugarriak direla azkenean, ez? Bai, guretzako ez delo oso eredugarriak. Horrekin geldituko gara. Mila esker Iratxe etortzeagatik eta hurrengora arte.